bai, hementxe dago, ondo. Iepa, hortzaudete, hementxe nabil, hortza jarri etortxe, eta gaur gabian, Perez agutxua etortzen dan, eta oparitxua utzi, edo diru pixkatu usteiten. Bai, ze polita dan haurtzaroa, Ai, ama, baina nik hortzekin badakat kezka bat buruan. Txikian nintzanean eta dentista jun behar nunean, hoi bildurra pasaten una. Hoi bildurra. Baldakizuek gaur zein etorriko den? Aurren dentista bat etorriko da, bai. Eta agian Perez agutxua ere, bai. A ber, hortza hemen dago. Kaixo lagunak eguerdion eta Maitane ongi etorri. Zer moduz? Eskerrik asko, ondo? Ongi? Gure bai, hemen gaude zai, Perez agutxu etortzen dan, hor jarri dugu hortza. Bueno, zuri karri aldizu oparikan, Perezek. Baten bai, txukuna zeudenien, bai. Bai, eta oparitxua edo dirua gartezi zuen? Nei gehiago, oparitxua. Bai, oparitxua. Gehiago, bai. Bueno, Maitane, nundarrazea? Ni Donostiarra Aldezarrekoa, Vale. bai, bueno, konsulta Grosen dago, Urumeatz klinikan, baina ni izatez Aldezarrekoa, bai. Vale. Hortz klinika da kasu, baina zu odontopediatrazea. Bertan ze daude, umetxoentzako bakargan edo danantzako da kasu klinika? Han daneti dago, osea, bai, helduak eta tratatzen dituzten beste profesionalak eba daude, baina nitan ere lankidea aurrekin hautea. Aurrekin txate espertuak, ez da? Bai. Noiz arte dia aurrak? Noiz arte odontopediatra bat da? Zenbat urte arte harrapatzegu? Normalian, esatea, pediatra bezala, nera bezaro arte, ze 14 urte, más o menos, asuntoa batutan ez duela, nahi aldaketa egin, eta pixka luzatze deula, baino. Margen horta, gutxi gora bera. Eta gaur trikimainak emango izkiguzu, umek eta lasaiago juteko dentistara, ez da? Saiauko geha. Adi lagunak, saio bikaina dator. Elkarrekin ingo deu, ikusiko zuen bularre arronekin brotxeta batzuk, eta gero pare bat gauza lagungarri, eta aldi berian asko ikasi. Bueno, lagunak eta Maitane, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gehan brotxeta hau ekiteko garaian. Ingo ditugu brotxeta bereziak. Ikusi zuen ze bularran dakau, indioiarren bularra da. Ingo deuna ontzen jarri, hemen dakau piperra utza, oreganua, siapia eta soja. Baratzuri ere bai txikituko deu, pusketak moztu, laukitxuak, ontzen utziko deu pixkat, eta gero berezitasuna dana da, ingo ditugu zainzuri berde hauekin eta aragi horrekin brotxetak, baina erabiliko deuna da hau makila bezala. Ah, bale. Bale, gero aragila ingo jau zulotxo bat erdian, hemen sartuko ditugu, 3 pusketa, kenduko jau ipurdi alde hau, eta puntxa kanpoan utziko dugu. Bale, eta gero, horiek ingo dituguna prejitu eta plateraratu. Baina plateraratzeko garaian, bi gauza prestatuko ditugu. Pesto bat prestatuko dugu hemen, eta pesto iteko, albadaka dakau, tomate lehorra dakau, pinaziak dazkau, baratzuria eta gazta. Ingo deuna da, dena ontzi baten sartu, olio berginakin, birrindu eta listo. Eta bestalde, ingo deuna da tipulina honekin, tipulina karamelizatua. Ingo deuna da tipulina julianan moztu, goxatu lapikuan, ondo gorrituta da honean, ardo txurila botako jau, murrizten utziko deu, gatzan puntua, eta hori erabiliko deu plateraratzeko. Ados? Bueno, hau esan da lanian jarri behar geha. Eta lanian jartzeko, behitu, hemen batzuia berdet eta hemen ebai. Orduan, hemen dikan, atera, bi ale niretzako eta honeako beste bi. Bale? Zuritu eta listo, ez dago beste ikan. Eta nik ingotena da, hemen indio jarra, pusketak atea, zeratik betu ze bular puska, Gauza erra, erra materiala. Jendia askotan naztu itea, zeratik pauma eta indio jarra. Eta indio jarra da, hola, ite una, bakizu esan, ez da, hola, potolo dana, eta kolore desberdinteko da. Eta gero da, pavo reala, pauma. Baina batzuk indio jarra esate unien, usten due... bestia da. Bai, bestia da. Bale.
Betu badaka txistea, badakizu esaten dion indioiar batek bestiai ikuluan sartze da nian gabian. Zuzetea. Apalum! Bai, hori banekin, bai. Bueno, lanian garriko gara, Tatxokaia galde bat euti. Bueno, konta iguzu, zein dan lehendabiziko eguna o urtia jun behar duna umetxo batek hortz klinika batea. Gaur egungo gomendia da, aurrak lehenengo hortza dakan momentutik, edo bere lehenengo urteetetzetikan. Más o menos, lehenuo pasatzeana, esatea. Eta horren arrazoia da, guain arte, guain dela urte batzuk arte, etortze ziala aurrak, igual ze lau urtekin, ze edade hori, ze izateza normal, lau, behan dutxo irutze zaizu dela. Ez da irutze zaitela, baizik, eta askotan lau urtekin etortze ziana, ja patologiakin etortze ziala. Orduan, gauza da, nahi deula, orokorrian bai osasun, orokorrian da bai odontologian bai, nahi deu aurrak sano egotia. Orduan, hortako berdeuna da, informazioa gurasoai eta garaiz iristia. Eta hortako, aurrak egon berdu sano. Eta orduan, hortza atea ez danian, o ateatzeko hortz hori jandanean, hor da momentu egokia, azkenian pauta guztiak. Eta gaina txikitatikan, ja, ez zego oiturak, ez da, garbitzeko, behin erara, jolasten azteko, baina bintzat, ja, noiz hasi berdi adibidez garbitzen. Aurren gortza dakenetikan ere bai? Ez da? Hoi da, bai. Ondo da behaiek abito bat hartzia eta, jolas bat bezala itia, baina ez teo aztu berazkenian osasuna dela, eta zoritxarrez badazkau aurrak urte terdikin, ja kariesa azkatenak adibidez. Kariesakin, ez da? Bai, joerpena da. Egia esan lan eharra dakazu, eta gatza esatean bezala lan zaila esaten du, ez da? Gaur eguneko ume batek, 6 urte dazkanian edo 8, aitona mona baino azukre gehiago janduela ja. Bai. Eta elikadurak azkenian kalte asko itegu hortzetan, ez da? Bai. Batez ere, egunerokotasuneko horrek. Zenik askotan gurosei galdetzei etenian, da, azukriana nola dara mazu eta. Ez oso ondo, txutxiak azte burutan bakarri jateitu, eske hori ez da azkenian problema. Problema da, eguneroko saltzeko, meriendatzeko da, postrian hartzeana, hor da... Galletak, agatzaldeko bollo, txarroiek, bestia, da holakoak, ez da? Hoxe, zumuak, edateko jogurrak, gauz horiek izatei azkenian fastidio gehiago egiteko. Gaina ez duzu, jogurra eatekoa da, baina esateko jogurra eatekoak, elatua bezen beste azukre dakala. Karo, bai, azukre morduak, eta gaina nik beti izateiet, elatu bat hartze hor batek azte buron, ez da ez errepasatzen, azkenian goxatu bat aurrantzako, eta disfrutamen bardare bai. Baina edateko jogur batekin ez da goxatu, zez egunerokotasuneko. Baina gaina usten du elikatzen nahi dela eta ondo gaina, ez da? Eta igual hori da arazoa, ez da? Hoi da. Orduan horiek, zaindu bardia pixka gaio, egunerokotasuneko. Eta, zein dia lehendabiziko urratzak eman behar ditu nagume batek bere hortzak ondo zaintzeko, eta nondik noa ibileoz? Nola zea holko ematen dizkiozue? Ez, azkenian, lehenengo sapauso horiek ez ditu aurrak ematen. Azkenian aurra... Gurasoak eman behar ditu, bai, horra azkenian, aur jaio berri batek 6 hilabetekin, ezin dugu, evidentemente ezin ditu bere hortza garbitu. Jolastu iteia, da ondo da hobehaiek ibiltzia, baino, gutxi gora bera, 6 urte, 7 urte arte, kalkulatzea más o menos, gurasoekin barduan zehoz edala. Gure egin kizuna dela, ez da? Behin hortak ondotia, bai. Bai. Esatea, edadia ondo dago, baina gehiago motrizide aldetikan hartze duen referentzia izatea, zapatilan, lokarria, behaiek lotzeituztenian behaie bakarrik, kalkulatza más o menos, kapaza diala, ez da erreixa hartzak ondo garbitzia. Bai, nik egia esan nizte, hortzak banaka, guain aurrekua, guain paleta, guain bestia, guain barrutik, guain enzia, guain bestia, ez da? Baina gainen egon bertzea, bestela gaina, nire alabak trekin baina egititu, aita, garbitu ditut. A ber, bota alientua. Eta ez bakal. Danokin ditu, baina, azkenian, helduek egon behar dugu hor gainean. Buru belarri. Eta gaur egunez, askotan entzuten da, ez da, sare sozialetan gaurko pastak batzuko nadiala, bestek ez diala ainonak, bestek ez dakiz, txikitan pastakin hasi behar dut ere bai, txikitatikan? Bai, gaur egundo gomendia hoixe da. Pasta gutxi, jarri behar da, kantitatia gutxi, eta zepilluak lehorrak egon behar du. Berez gurekin ebai, elduakin ebai. Ez da uretatik pasatzean beti iten deun hori, ez da gauza ona? Hori ez da gauza ona, espuma gehiago egiteu, eta nahi deuna da pasta hori,
alik eta gehien eotia kontaktuan. Frikzio pixkatiteko ere bai igual, ez da? Edo Bai, garbitzeko ondo. bueno, eta badakalako bere parte, medikamento parte hori, Bai. eta nahi deulako hori otia kontaktuan hortzakin, ez espuma hori ite hori. Vale. Hoi da, eta gaina aztezea espuma eta konpuak txistuka aztezea, eta ez dizula batzen ondo garbitzen, ez da? Hoxe, bai. Eixe. Hemen postate izkizuto lan nahikoa, o... Oso ondo, behitu, nik hartuko ditutena da, bi txikitu ingoitut, berta sartzeko, eta zuna baso behitu, beste, oiek, gero birringailuak erresago harrapatzeko, hola, pusketa batzutan ninda, bertan sartu. Venga, vale. Oso ondo. Vale. Orduan, txiki-txikitatikan, ja hasi behar geha, ez da? Hoi da, garrantzitsua. Eta gero, izaten dia, hortzak garbitu hostian ematitugun, enjuage hoiek, ez dakit, mentolagoak eta ez dakit zehola moitu inberdala, gargarak inberdiala eta beste inberdala eta hoiek. Egia esan normalian ez ditugu gomendatzen. Osea, bai inberdena da, eta hori nik egia esango izut, nahi asko kostatzen zait. Berez, hortzetako pasta eta txistua bota eta bere urakin ez da pasa ber. Ze, hola lortze duna da, pasta hori kontaktuan egotia denbora gehiago hortzakin. Ez dut ondo, zuk iten dezunean gero bota eta gero ez da urakin garbitu bihar, hola xe utzi. Hori da. Vale. Hori da gaur egun ematean gomendioa. Karo, ikasten nahi dian aurrantzako, erreixa hartzeu habit hori, baino... Nahi asko kostatzen zait. Baina, bueno, behintzat bagur pixka gutxixokin garbitu, o... Behintzat dana ez eramateko. Eta arilla noiz hasi bihar geha erabiltzen? Arillakin ere ez dago edade bat. Dago, momentu bat, dala hortzak juntu daudenian. Osa, hortzak pegauta daudenian... Bai, normalian gaina ginak eta azte zaizkizunean gehiago pehatze zaizkizu, ez da? Bai. Eta badaude aur batzuk hortzak oso, oza, hau aiztu dakaenak, eta ordu nola hau aiztu dakaen hortzak oso juntu dazka behaien artian. Da igual aurra dazka, igual bi urte dazka, urte terdi. Eta bakit oso zaila dela, eta gure zaiatze geha ez, pixkat amoldatzen famili bakoitzai. Baina berez, komendauko litzake arilla pasatzia, ja kontaktu hori daun momentutik aurrea. Eta ari hori, beti esatea ez da? 3 aldiz garbitu behar diala, gutxienez. Bai goizen, eguardin, ojaten, bueno, ayuno intermitente iten bazu, arratzaldean bakarrikan, vale? Ez natutakoan iguale bai, ez da? Hombre, bai. Zuin berden bintzat horta garbitu, etxetik baino lehenu. Vale, eta horietako 3 aldi horietan, arilla noiz pasako gendun? Gauian. Gabian, behin nahiko, ez da? Bai, gauian, bueno, aurran kasuan nahi naiz, Ze, bueno, pixkate bai, realistak izan behar dugu gero, familian bizitzakin da, rutinakin da, ez da erreixa. Orduan, normalian nola gauian denboa gehiago eukitze deon, hor gomendatze dugu arilla pasatzia, hortza garbitu baino lehen. Hori importantia da. Vale. Bai, lehenengo arilla pasata. Gero hobeto ibiltzeko, zipilioa hobeto iristeko lekuta, edo? Pasta hori huek horta sartzeko. Bestela janari baldin badago azkenian pasta ez da huek horta sartzen. Orduan eixe. Bueno, launak, tamaitan hemen itzein da itzein, baina horra ditutuko gauzak, batzuak listo, bularrak ontzen dazkaun, eta bitartean jungo geha, Astelena Fotokafe. Tolosan dao, eta ikusiko zuen. Kiston gauzak ite dituen, bere xila jateko. Guazen ikastea. Kaixo, Joseba eta kompainia. Nire izena Nestor da, eta gaur Tolosan zaudete. Gu Fotokafe gara. Astelena jatetxe ireki dugu, eta hori aurkeztuko dizugu gaur. Bueno, 2011 urtean Fotokafe ireki genuen Euskal Herri plazan, Tolosan. Beste lokal bat ireki genuen 2017an Donostian, eta orain 2025an Tolosako gure kafetegin ondoan iriki deu Astelena jatetxea zena, Tolosan Astelena oso egun garrantzitsua zelako gure plaza hontan, eta orduan izena mantendu egina izan dugu, eta Astelena gara guain, eta janari mexikarra aurkeztu dugu hasiera batean. Beti formato mexikarra. Osea, saiatze geha nahasten hangoa eta hemengoa. 4 errezetak hango normalak dauzkagu hango pertsona batekin da, kotxinita pibil, tacos al pastor, carnitas, baina gero beste errezeta guztiak dira, hemengo osagaiekin eta hemengo zaporekin. Gure proiektua Fotokafe da, eta Fotokafe barruan egongo litzateke Astelena, eta egia da argazkiekin zerbait
ikeko asmoa bai, baina beti asmoa izaten da. Eta ez nire argazkik, adibidez guztua nastuko nuke, Euskal Herria eta Mexikon artean dagoen harreman bat. Zesta punta, adibidez, askotan pentsatu dut, garai bateko eta familin ia denak daukagu zestan jolastu den norbait, nik adibidez Mexikon egon den familiar bat, eta olako argazkia jarriko nituzke guztua, eta olako erakusketa moduko bat ingo nuke guztua. Baina beti zentzu batekin, janariarekin gertatzen dena, nasku, hangoa eta hemengoa. Aurkezpenak egin eta gero, martxan jarriko gea, eta errezetarekin hasiko gea. Gaur ingo den platera edo prestaketa, birria izeneko errezeta da. Oso ezaguna da eta arrunta, berez izena Espainiarrek eramandakoa izango da, birria, uskeria edo balio ez duen zerbait da, beti sobrak eta balio ez duen partekin egiten zan zerbait da. Berez, antxumarekin egiten zan. Birria egiteko erasko daude, kaso honetan txekorra erabiliko deu, trampa txiki da, berez, baina ja espalditik onartuta dagoena, eta txileak, kaso honetan egiteko deu, txile guajillo, txile ancho, txiplote pixkat, eta txile morita. Normalen oso ezaguna den teknika edo hitza tatemado da salaiak erre. Hau da, zartagi batean edo plantxa batean, sutan jarri eta belztu. Orduan tomatea, tipula eta batzuria belztuko dugu. Tatemar, deitzen zaiona. Birria, gaur egun, bai sare sozialengatik eta bai oso zabalduta daudelako kanpoko jatetxeak, ja ezaguna da, estatu mailan, adibidez, kateak daude, birria bakarrik egin dutena. Birria, edo birrieriaz deitzen zaiena, eta Madriden eta ikusitan ditut ere ramen de birria servitzen dutenak. Osea, birria bakarrik egiten dute, osea, zabalduta dagoela, baina, bueno, eta hemendik gutxira, asko ikusiko den zerbait izango da, seguru. Gero, haragia markatuko deu, puskak hartu eta olioarekin kazuelan markatu, eta gero, haragioi atera egiten dugu. Txileak urberotan jartzen ditut nik, txurtana kendu, eta pipak ere kentzen dizkiot, eta infusio txiki bat egiten dut, likido horrekin. Gero, kanela eta osagai lehor hauek berdin zartagi batean beroa eman, eta beraien usaia eta atera, eta pixkat perfumatu deitzen zaiona, eta gero berriz infusioan sartu txileekin. Gero berriz, zerbeza bat bota, eta urez bete, 3 ordu gutxinez, haragia erabat bigundu arte. Eta listo. Tortillak oso garrantzitsua da. Eskuz egin da daudela, etxekoak dira, eta nixtamalizazio sistema erabiltzen da. Harto urdina edo harto horia erabiltzen du. Biera oso tipikoa daude. Bat, tortilla bere saltxan busti, berotu, haragia sartu, eta gero bol txiki batean salda aurkezten dugu, eta takoa busti eta jan egiten da. Aldiz, gazta sartzen badiogu, gazta ja plantxan dagoela berotu, eta sistema berdina da, baina kesa birria izango litzateke, kasu honetan, eta berdin, busti eta barrura. Bueno, hau da gure aukera, birria, Tolosatik, Astelena fotokafe jatetxea, eta jateko era, takoa eskutan hartu, saltxan busti, eta barrura. Agur, ondo izan. Birria, eharra birria. Ai, ama, askotan erabiltzen dugu zatxarretako, baina horre, eharra platera atea dana, Zei itxura, eta irrikitan dastatzeko. Nestor, bezarka da handi bat, eta jarraitu horrela. Goxatzen eta gauza berezik egiten, zure leku berezi horretan. Bueno, gurean jarraitzeko, inbiar deuna da, indio jarra hemen zainzurit barruan sartu, hau xigortu ingoitut, pixkakero ikutu pixkat emateko, eta hori Juliana jarri hori. Baina lehen da bizi, bilagun ekarritu zure bai, zindia. Bai, oie gure laguntzaile imprescindibliak, vamos. Bai, Tina eta Jose Mari deitzen. Vale, Pantera Rosa da hori, ez da? Bai. Baina izena daka Tina, o zina Tina? Tina bestia. Hori paziente bate jarri zion, da Jose Mari gu jarri genion, ze beste pelutxe batei Maria Luisa jarri zion paziente bate, eta orduan pareja Jose Mari. Jose Mari eta Maria Luisa, oso ondo. Vale. Eta hemen emango izkiguzua aholkuak nola garbitu behar dian, ez da? Hortzak. Bai, beti izaten da, hueltaka, gora, bera, baina bueno, a ber, zuk esplikatu ondo. Esplikauko izuetena da,
batez ere aur txiki jakin. Ez tala bat erreixa izaten. Da, beti guraso danek esateie, ez diala lagatzen da. Normale dana 3 urtetik bera aurrak ez lagatzia, hortza garbitzen. Orduan inberduna da, alik eta eskarren. Da, hobeto da, aurra etzan da. Ze, fijatzea esate, dentistake pazientia etzan ite. Eta gu atzetikan jartze geha. Eta hori da, haua hortikan hobeto ikuste alako. Orduan, olaxe jarrita aurra etzan da, karo, nik hemen, bueno, olaxe, ingo deu. Behatz potolua entzian artian sartu, olaxen. Eta importantiena batez ere hemen goian ite zeizkiek ari espila. 3 urtetik bera naiz, Goia, kaletan bertan. Hemengo. Batzutan aztega garbitzen da, Espainia hor nola saltzeuen, ez duela gatzen garbitzen. Orduan hori oso ze importantia da Espainia gesto hau. Zudurrean. Hori da. Orduan, zepilloak, gomendatzeianak txikitan dia zepillo zabalak, ez? Helduen istu eta luxe horiek, baizik eta eta harillako gorra, o bigun xamarra? Bigun xamarra, suabia, hori da. Bai. Ordu, ningo genuke, zepillo alaxe vertikalian jarri, da ezker eskubi, 1, 2, 3, 4, 5. Agina baldin mazka, aginetan ebai 1, 2, 3, 4, 5, da 1, 2, 3, 4, 5, olaxe. Goitikan, lehen da bizi, goitikan. Gainetikan, bai, eta ez du gehiago berre, Osea, 3 urtetik bera, 20 segundokin indezu. Osea, ez teu gehiago espero. Oitzen gutiare, bai, eta... Bueno, eta garbitzea, baino askar. Osea, inberda askar zela ez du egiten. Urasuek, ze da, terrible. Ordu noixe, erreixe izan bardu. Da, goiko hortzetan ebai, indiziakin Espainia ondo jaso, eta hortxe, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, da 1, 2, 3, 4. Txinpun. Eta hemen, enzialdiak eta goikaldiak eta hori ere garbitu inbehar dira, bezia, batzu mingaina ere garbitu inbehar dela. Bai, berez bai, baina justo esan dezun hori enziako zona hori ondo garbitzea, batez ere aur txikitan oso importantia, ze hor akumulatzea dana, eta hor azteiak ari ez danak. Osea, que bai, importante. Bai, aixe. Nik ere bai esate, eta batzutan, badaude hor, badak, eukiko endun guztet ja izorratu dala, baina baza un katxarrito bat ematezinela botoiai, eta argitxo bat pizte zala. Bai. Eta argila itxaldu arte garbitzen egon behar zuen. Beitu, ez da aizki. Ondo zeon. Hori guai, guan ja pila gaztau zan, da ja aldatu du ezea, eta guan ja ez da kagolakoa. Baina, aproposa zan, aproposa, irutu zitaiten. Ilusi egiteien edo zer, azkenian pixka motibauko ituna, beti ondo dator. Eta gero arillakin ebai aizeiten, arilla noiz hasiko ginen txiki batei pasatzen. Hortzak juntu dauden puntutikan. Segun nola korta dazkan. Bai, hori da. Eta gero izaten da beste katxarrito bat ola ura presioan botatzak gero, nola ditzea hori? Irrigadoria. Hori, beharrezkoa deu, ez deu beharrezkoa? A ber, ez da gaizki, baina berez arilla hobeto dago. Arilla hobeto dago. Bai, horren, baina bueno, osea... Eta arilla aparte ere bai, guain ere baingo jo beste, bai, gaur hainbeste gauza daude, farmazian, eta badaude beste makiltxo batzuela ziran puntxakaela, eta gero hemen ari txiki bat bezala da, kae. Hola. Bai, oieke ondo daude. Bai, baina aurrakin ez, Aurrakin, arilla, eta detxo daude, aritxo batzuk, dianak arko, beitu oiek, ez ditugu ekarri, baina arkotxo moduko batzuk, aritxo batekin. Dia erabilita botatzeko, eta oiekin erreixagoa da, zekaro, olako hau txiki baten... Hola dana eta hemen arilla da. Bai, hori. Nik oso juntu dazkatortak, eta hor batzutan arazu egititut horrekin, sartzen, eta gero ezin atea, eta gero plastikoak jotzen eskalea, ez ateatzet, hortzet ateatzia, baina kosteitez, batzutan arilla pasatzet, eta juntu dazkatortak, atea inbiarretela, kanpoka ez dititen, barroa bai, baina kanpoa ez. Hor, nik beti gurasoi esateietena violinista bezala, beti mugimenduan arilla sartu, eta ateatzeko ere, beti tris. Bale. Mugimenduan. Batzutan ez hola, eta ez dakit igual enpasti txiki bat, arilla ere puskatzen astea, eta me cago en la mala. Aio. Bai, hobeto, zestela hor gehatzeak atiauta. Bai. Bueno, lanien garritu behar du pixka, bale? Hau tximen, hemen dutzi Jose Mari izan, ez da? Bai, Jose Mari, eta tipulina moztuko zu, bale? Oso ondo. Tipulina inbiar deuna da Julianan. Inbiar deu zu Toña, sustarrak endu, lehen da biziko gero uza, eta Juliana moztuko dugu, bale? Oso ondo. Bale, oso ondo. Bueno, eta zein izaten dia arazo larrienak? Txintxarrak hori izatenak, kariezak dia, arazoak? Aurretan batez ere, bai. Aurretan batez ere, bai, pixkata... Bueno, eta ero mordida desegokilak bai... Mordida, nik adidez, bueno, 3 garzen semiokiet, baina 2 dazkat, eta ja, hortz, danak atea zaizkiaz nizkoa, bueno, danak uste baietz. Asuntua da, batek perfecto dazka hortzak. Perfecto. Eta etzun txupetik erabili txikitan. Eta alabak, txupete desente erabilizula, dazka, hola, nahiko momentauta pizkatu. Ez dakitan, txupete gatik, dentista asko esan dugu, bai, txupete, eta gaina desente denboa eukizula, eta gaina txupete egiten dara bai, hortzak moitu iteizkigu, ez da? Bai, hortza baino bakizu zer dan importantio, ezurra. Ezurra, paladarra, odana moitu iteigu, ez da? Bai, zazkenian txupetiak obligatzea gaitu, mingaina eukitzia behian, eta berez,
guk euki beharko genuke... Naturalki goian egon behar du. Bai, dana, saldian zarata bezala, Bai, hor goian. Bai. Hori da bere lekua, komazulua. Vale. Orduan, karo, txupete asko erabiltzen duen txupeti erabiltzen duen aurrak, dakae, mingaina, behian kolokauta. Eta hori asko luzatzea da, azkenean, paladarra aztea, gorak, oza, istutu itea, eta gorak aztea. Orduan, arrisku gehiago dakae, gero... Arazoko etortzeko. Bai, eta ez bakarri mordidan, azkenean mordida, ni dentista naiz, eta bai, noski emateotela garrantzia, baina da pixka lo de menos, arnasketan asko eragiteu, azteia arnasa gehiago hautikan hartzen, da horre badazka. Ba, nire alaba bitu gaina hautikan hartzeu arnasa desente, eta gero segura mokuak eta atazka hoite zaio, eta bai. Karo, bai, hori bada okerro. Eta, ze arazo gehiago topatuko ditugu adibidez ahotan? Batez ere hori, baina batez ere gestiona berdana askotan da beldur hori, osea, beldurra askotan ez dala igual behaiena da, guk nahi gabe transmititzeion beldur hori, eta hori da, askotan gure lanan parte handi bat da prebentzioa eta beste parte handi bat da behaiek alik eta esperientzi goxuen aukitzia, eta luzera lasai etortzia. Eta dentistara, oso nervioso juten dia umiak? Bizkadanetik egotea, Eldua gehiago, igual. Ez que hori da gauza. Igual esperientzia pasata, baina zu esaten desune, igual esperientzia hori islatzen dio umia eta ja beldurak ikuten dia jakin gabe noa dijo, azten dia, jazta? Ez que batzutan laguntzeko ere esateitugun esaldiak ez gara kontuatzen zenbateainoko, osea, adibidez, zu aurrakin jute zaren diztan gana, eta lasai ez da zerre pasako. Igual aurra ez da, karo, igual ez da kontuatu zeo ze pasako, ala, bixe. Hobeto da gauzak deskribatzia, osea, bitu, jungo geha, izena esatiare ondo egotea, jungo geha Mikelena, eta Mikelekin goizkizu hortzak zenbatu, eta behitu, eta igual argazkitxon batin, da punto, eta jazta. Horrek gehiago laguntzu, normalian. Ba, esan beti dago familian baten bat nahi jogula hortzak eroitzia dentista jumaino, ez da? Hombre, nik ere uste lehenotiko hainare asko aldatu dala. Leheno pixkat brutu dagoa zinaten. Guain ja, anestesiatxuak eta ez dakit. Nik behintzat hori somatu dut, nire dentitan ebai, leheno pixka brutu dagoa zian. Nahi ez, igual sukaldarik ebai, eta pintoriak ebai. Dana pixkat lasaitzen nahi geha, eta jendia hobeto zaitzen, da ondo kudeatzen, da, ez da? Bai, nik uste azkenian jendia lasai da goxo, tia importantia dela, eta gero ez da garrantzi gehiago izaiola ematen horrei, eta bai, desde luego. Bueno, eta behin, are iristen badia ja kontsultara, eta ume bat da oso bildurtuta, o ez dakila noa jo, zein, nola laizaitzen dezue? Jose Mari atatzea orduan, o? Hombre, Jose Mari gu baino lehenu atatzea. Bai, Vale. Ez, askotan, bueno, entornu asko saiatzea zaitzen, jantzitare jute beha, ez ja, bata txuri zatarra batekin juten. Ja, emateula dijoaztela, zera, hospitalea, o adibidez, ez da? Itxura hori pixak endu. Bai, kamiseta, oza, gure pijamakin jutegea, baina pijama horre bazka bere marrazkiak eta, gabinetiare dekorauta dotea pelutxiakin, eta perritx eta porrotx, eta, bazka otrastuak. Eta horrek asko iteu, horrek 180 esango nuke iteula. Eta gero, tontakeri dia, aurran altura geiztia, adibidez, oza, karo, aurra horbeia maldin badota zuke mendikan hitzeite bai oso, azkenian... Bai, goxoetasun hori pixka galduitea, orduan, aurran alturan jartzia, goxo hitzeitia, galdetzia, edo zer gauzataz, ez dala hortzakin zerikus, zemuz oporretan, zein dezu oporretan, pixka desbiatu, ez da, atentzioa. Bai, hori da. Eta gero esplikatzia, niretzako basikoa denbora guztian da, esplikatzia ze pasakoan, bai. Ni hor nahiko pesana, dentista, ¿y me estás poniendo ahora? Eta zer da pasta hori. Eta zer gati jarri diazu argi urdin hori. Zu galdetzen jasuna. Ni beti galdetzen. Ja, baina eske, arrazoi dakazu ze, helduakin ez dakaba inbesteko itura esplikatzeko ze aigean iten, da nahi? Me gustan ze aigean iten nire agoan gaina, esatezu guain pasta ba, gero bestia, una zulatu, gero bestia, bai. Bai, hortako izpilu bat eskatu jozu. Bueno, igual faena bat iten nahi zure dentista, baina. Guk asko, izpilua jarrite ditugu gauza asko, behaiek ikusteko, in baino leno, dana esplikatze zaie, hortako dazkau pantera eta behaiei enpastiak iteko, de hecho enpastia dazka, inda. Orduan, hola ikustegu pauso bakoitza zein dan, eta horrek beldurrasko kentzen. Zezkenian gero egia da,
ustet, ez duela mina, ez dala ematen. Ja. Dala gehiago... Impresioa, gaizki ona, ez da komodoa, ez da, baino... Nik esate jo batzutan bai, utziazu beste hori, nola txistua jasotzeko hori, utziazu, eta behar jasotzen izu, baina igual hemen gen... hartu lasai. Bueno, oso ondo. Hemen bagoaz, ikusi zuen brotxeta zebereziak inditugun, eta inbiar deuna da, behitu, hemen, tipulina martxan jarrila. Tipulina martxan jarriko deu, pina zike vuelta eta vuelta, ikusi zuen, xigortu diala, eta hola ikutu bada, hola ikutu goxo bat emateko, gero zapore hori aukitzeko. Eta umek, zein berdea, umekan utzita zuen kontutzi, aurrezkola izango zen, hoi berda bertan egon gurasoen gutxienez. Bakoitza nahi duna, inberda. Bakoitza gustua sentitzean hori. Baina egia da leheno batzeola tendentzi haundila gurasoak, nahi hori erakutsi zien karreran. Gurasoak kanpoan, ze behaien beldurrak transmitite dituzte, da hori. Eta egia da nahi lanak erakutsitela ez tala, hola, azkenian aurra goixo beti gurasoak ineongo ala, eta guraso guztien nahi duela lagundu, azkenian, orduan, etortzoa aita bat o ama bat oso urduri da hona, eta nahi gabe hori transmititzen nahi dana, dano gaude horri ikasteko, da erakustia da, eta listo. Baina orokorrian, nik oso esperientzi ona eukie gurasoa barruan egon da. Ja, bai, guraso bat oso bildurtila, dentistak, eta igual hori hobeto da, kanpo notxen gelitzia, eta osabakin etorri lasai etorritzen badu, edo... Bai, tal cual, da ez da zer pasatzen, o aita ama ordez, o ama aita ordez, edo hori, aitona mona, o dana dalakoa. Baina bai, nik uste ondo daula gertuko norbai goxoteko eotia. Bueno, launak, hementxe, asko aurreatu deu, Guan ja tipulinare martxan dakau, gero birrindu bihar deu gure pestua, gure brotxetak zutan jarri, eta bitartean jungo gea kafe beresi bat ikastean olaitean. Zehazki jungo gea Try Coffee Roastersea, eta ikusiko zuen gaur kafe turkiarrakin dator. Ikusiko zuen zenbat ikasiko dugu. Guazen bertara, guantxe gaude buelta. Kaixo, Ainoian gure naz, Try Coffee Roastersetik berriz be, eta gaurkoan bota nahi dotzuet galdera bat, ea ezagutzen dozuen Turkiako kafea. Gaur erakutziko dotzuet. Turkiako kafearen historia 16. mendean kokatzen da, Otomandar Inperioan sartu zenean, eta batez ere Istanbul izan zen lehenengo hiriburua estrategikoki portua duelako, eta orduztik izan da erritual bat oso importantea eta gaur egun mantentzen dena bai gazteetan. Kafearen kultura hain importantea denez beraien biztanleentzako 2013an gizartearen ondare kulturala izendatu zuten eta beraiendako izan zen oso momentu importantea. Kafe gailua oso espeziala da, kobrezko materialekin egindakoa da eta beraiendako ritualaren parte da. Normalean beraiek are beroetan jartzen dute gailua eta joaten dira kafea egiten. Aparra igotzen da, bi alditan eta horretarako mogiru egin behar daue beraiek. Eta hori da beraien teknika. Baina gaurkoan guk ez daukagunez are beroa, gu gazarekin egingo dugu proba. Elaborazio hau egiteko oso importantea da xe puntua. Xe puntua oso fina izan behar dago, espresoa baino finagoa. Zeren eta kultura honek dauka gauza bat oso barneratuta dela kafe turkoa edaterakoan, gelditzen diren pozoak irakurri egiten dira. Eta hori oso tradizionala da Turkiako herrialdeetan. Kafea egiterakoan, kafea eta ura nahazten dira, eta zerbitzatzerakoan dana aldi berean egiten da. Pozoak eukingo ditu kafeak eta hori da bere xarma. Zerbitzatzerakoan, normalean jartzen dira 2 urbaso txikitxo, hasieran edateko eta horrek garbitu egiten digu gure ahoa eta prestatzen digu kafea edateko. Prestatzera goaz gure turkiarrerarako kafea, beti bezala kafea eta ura pixatu egingo dugu. Kafean 16 gramo erabiliko dugu, kasu honetan, 2 tasa onak egiteko, eta urotza botako diogu gero berotzeko gure gaz bonbonarekin. Ja badaukagu prest gure kafea berotzen,
Eta bitartean kontatuko dizuet zer nolako garrantzia duen kafea Turkian. Beraiendako ez da bakarrik sozializatzeko momentu bat, edo eta gozaltzeko momentu bat, baizik eta kulturan oso importantea da bilerendako edo azerre punto bat baldin badago bi pertsonen artean, beti albokoak kafe batera inbitatzen die eta horrek lasaitu egiten du momentua. Badaukagu ja lehen aparra igotzen eta honek lehen da biziko bota egin behar dut pixkatxo bat eta bigarrenengoz itxi behar dutzat igotzen. Beitu, korarte, justo, ja kentzen dugu gaza eta zerbitzatzen dugu osotasunean tasa guztiak, kasu honetan 2 tasa. Kontatzen da ere, ezkontza aurretik, egun batzuk lehenago, gizonaren familiakoek emakumearen familiaren gana doa eta emakumeak dauka bete behar oso importantea, da kafe on bat prestatzea, horrekin baieztatzen dute ezkontza ona izango den edo ez den izango. Eta beste batzutan gizonari gatz pixkatekin botatzen dio eta gizonak gatzezko kafe hori edaten baldin badu, esan nahi du gustoko duela emakume hori eta ez baldin badu edaten, ez duela gustoko. Ikusi duzue nola turkiar kafe bat egiten dan, eta badakigu gure zonan ez dala erreza horrelako kaferik aurkitzea, baina Turkiara aukera baldin badaukazue bidaiatzeko, bertan hartzea konbidatzen dizuet, eta kontatuko didazue. Hurrengo arte eta ongi izan. Hau, Painoa, mila esker, eta ze kafe berezia. Gaina esan duna, urtragito batekin, zapore garbitu, gero pozokin hartu kafia, eta gero beste urtragito bat hau garbitzeko. Ezin hobe, eta itxura errazekan kafe horrek. Mila esker Ainoa, eta hurren arte. Gu jarraitu behar da, hemen zua jetxin diot, zeatikan, hau potxatzen egon da denbora luze, erreportaia baino luzeago. Behitu ze karamelo batea dion hemen gure tipulinai, guain energia pixkat emango diot, ardo zurila botakoet, eta murrizten utziko dugu. Bestalde, hemen dagaten ontzilan, jarrikoet berotzen ebai ondo, eta indio jarra, buelta eta buelta, bi aldetatik aningo dugu, eta listo. Eta hemen inbiarrezuna da, pesto prestatu. Hauek dana botako ditugu, eta bera dakan olilu eta ere bai. Ez dio kalte egingo. Hemen dikan ingo deuna da, sustarraketak endu eta ostodanak barroa sartu, bale? Gero, pinaziak botako dituzu, eta gazta ere bai. Gazta, behitu, ni moztuko izkizu pusketatxo batzuk eta barra botako ditugu, bale? Hasi, zeakin. Albakakin, oso ondo, eskerrik asko. Bueno, hemen ardo txurila bota, eta murrizten utziko dugu hori. Gazta moztukoet, eta bago atxerrek etxarka. Bueno, eta zaude, grosen ez da? Hori da, bai. Justo Urumea ibaian albuan, hor Maria Kristiren paria. Bale, eta nola deitzen da? Urumea. Urumea, bale. Erreixa, Errekan onduan da, Urumea, uste zaizu ehaztuko. Eta, jende asko zaudete bertan lanian? Egia esan, bai, baina aurrakin bi bakarrik, nire lankide Natalia eta Bilok, eta beti gueotege aurrakin, baina, bai, bestela 8 odontologoa uste, eta gero higienista, bai, ekipo handia da. Talde handia zaudete, ez da? Bai, hori da. Ondo. Eta, Donostitikan aparte, jendea leku desintetatik etortze zaizue, edo? Bai, egia esan, bai, batez ere azpeiti arrasko tortzeia. Bai, Bai, eta ni oso pozik egia esan ze... Olaixe, o... Bota osto danak, Danak, bale. Danak botako ditu, hau murrizten dakau, honi olillo botako jot, eta jarrika. Orduan, azpeiti arrak eta Gipuzkoa guztitikan? Bai, nik berez lehenengo tariko lana generalista dezela azpeiti ninun, orduan, bai luzi egiteit, egia esan. Behaiek etortziak. Eta, azkenian hortz klinika gutxi daude aurrentzako, ez da? Bai, oso, odontopediatra egia esan ez gaude asko. Odontopediatra hori da hitza, ez da? Bai. Ez gaude asko, gustaben berteiz, beste dozein lan betzela, baina nik uste badala deixente bokazionala. Ezkenian inberdezu dentista batekin berdun lana, gehi gero lan psikologiko bat atzetikan. Ume txokineon, eta... Bai, eta tontuan hain, dantza, abestu, danetik. Orduan, bada, baina niretzako nik ez dut aldatzen, baina
badaka berezea. Baina, hor esate bai aurrentzako eta helduentzako ere bai, eta era guztietako gauzak egiten dituzue. Hori da, hori da, danetik dago. Implantia, brackets esateana, garbiketak, danetik ematezue. Hori da, danetik dago. Eta zu beti umetxokin? Ni beti umetxokin, bai. Ni guzta umetxoen artean, egia esan. Eta horre ongo momentuak umiak egun txarra akala, otzaiola gustatzen, hau irikile ez dura egiten, nola moldatzen zeate hor? Ba horre esatezu horre inberdia dantzak eta danetik eta? Bai, danetik, bueno, batez ere leheno komentau deun hori, dana ondo esplikatzia eta bada oso importantia, baina alare guk naiz eta 5.000 tontakerin badaude aurrak noski, alare urduritotzea jana. Gurutzatu dianak edo... Bai. Tokatu zaizu noiz bain benga, gaur parkea gun da bihar retorri edo... Saiatzen naiz hori ez asko, behintzat zehoze Zehoze aurreatzen ez da? Bai. Baina, batzutan pasatzea, batzutan, tokatzen zaigu gogoz kontra, o pixkat eskutxoak helduta gurasoan partetik, o azkenian osasuna, azkenian ininberdia. Bai. Baina, betire goxotasun ez zite baezu, nahiz eta aurra neharrez egon, aurrak ebai espresa berdu, bere beldurra, bere tentsiki hori. Orduan, nahiz eta aurrak igual tratu txar bat pasatzen, gero zea honakin gehatzeia. Impresio honakin, ez da? Goxo tratatzen baituzu eta, bai. Hemen, olilloa bildurri gabe. Eta gatza ez dio botako, zeatikan pestuak normalian nola eramateun gazta nahiko gatzatua, gatza desentekin, ez du behar izaten. Hori sartu, birrindu dena. Bai, mango jot? Bai, sartu borroa eta eman eurra lasai asko. Haure, erra tipula indeuna. Puri egiten nahi data dana. Boitu ze xamurra gehatu zaigun. Erra. Eta hone ire vuelta mango jot. Eta bago atxerrik etxarraka. Vale. Bueno, eta arazoikoikoena, pentsatzen dut txantxarra da, lakari eza, ez da? Bai, aurretan bai. Eta nola zai ez da? Beti azukria esaten duen, baino gauza gehiago ongo atzetik bai, ez da? Bai, dao elikadora atletikan bai azukria asko iteula, batez ere komentau deunak egunerokotasuneko horrek, testurak bai asko iteo, ez da berdina, bai. Oso importantia da horrentzako mastikazioa, oso. Eta nei adibidez, ni ez, baina nire generazioko aurrak asko hasi ginen puriak inda, potitokin da. Oain egia da hori pixkat aldatzen nahi dala, da gehiago. Koska inbiar da gauza, ogilla benetako izan behar du, ez da? Bokata... Bai, jarriko jo, esatean, moldeko ogilla, zeatikan errexo jateo. Ez. Mandibula lana inbiar du, ez da? Hoixe, bai, tal cual. Zazkenian, masai ezurrak eta azteko eta muskulatura aktibatzeko, mastikazioa da imprescindible. Orduan, horreke bai asko eragiteu, horreke bai hauan txistua sortzia eragiteu, de txistua beti da protektore. Osa, beti onuragarrek ekartitu, ez da? Txistu aukitzi hau ian, ez da? Hori da, bai. Orduan hoixe, alde batetik hori, beste batetik noski garbiketa, gero badaude gauza gehiago. Hola xeo gehiago? Hola xeo ondo, bai, ezin jobia. Haukenduko jo borrela, astindu hor pixkat. Eta elikadura aldetikan agolkuak eta ere bai eman behar esateitu zuen, edo... Bai, asko zentratzea da hortan. Baina hori, batez ere gozaia eta merienda izatea puntu bastante klabiak, azukre gehien hartzean momentua. Bai, lasai. Eta testuran asuntua, eta garbiketa pixka zea hauta. Eta gero haude gauza gehiago, arnazketak adibidez leheno komentadeunak asko eragite ere bai. Arnaz hautik hartziak azkenean hauko mikrobiota aldatzeu, hau alehortu ite, hau alehorra da honean ja problemak azteia, orduan, badaude gauza gehiago ere indaitezkenak prebentzioaletik. Eta pentsatzen dez, badakizu umetxokin, jute zenean masagista, o jute zenean leku berezi batea, goxoki ematen dio opari bezala. Zuek ez tezu goxokik emango ez da opari bezala. Budak olako kaja handi bat dana opari zuetetan, jo goxokiak ez. Urdastiko pixkato, Zan gaizki ongo, Ez, baina bai, refuerzo positibo horrekin bukatzea bada importantia. Bai. Oparitxua beti. Beitu zemezmela datea zaigun, hemen... tipula honekin, Venga, jarriko dugu hemen, ni uste razio bat iteko bi brotxeta jarriko ditutela hemen. Hau listo dakau, zua itxalduko dugu. Vale, bi sardezka. Hemen brotxeta bat, a ber, zeiten eroitzen didian. Txak, vale. Beste bat, adibidez hau, polipolita daola, bez? Banekin, dantzan zehola eta... Nya, listo. Hau zutatik kanpo. Eta ingoetena da pare bagoza. Bat, botako jo.
hemen, besto pixkat, gainetikan, horrelaxe, eta, guain, ingo jotena gazta pixka raiatu, ja nola hor gelditu den pusketa bat, esan dago, Probetxain, berda. pixkat beti ondo torte zaio, pixkat beti ondo torte zaio. Bueno, horrela bateko jo, gazta pixkat, eta hemen beste pixkat. Eta gaurko indioiar brotxeta prestatuta dakau. Eta beste ingo dugu, gaur egun ikusteko hemen, elkarrekin, ados? Oso ondo. Zuri, zorionak beti, Zorionak Josebailan, zorionak beti. Kerrik asko denoi, kerrik asko, eta musu botolo bat zuei. Agur, beharra festa gauna gar.